Bale, ni idazkun naiz, 29 urte ditut, eta Saratongokoa naiz. Berez ofizioz arkitektoa naiz, eta, hirigintza parte hartzailean daramat azken urteak lanean. Bale, kaixo, ni Arkaiz naiz, 37 urte ditut, Arrigorriakoa, eta gaur egun ibiltzen naiz eskolaz eskola bertsolaritza emoten, gaztetxoei, 10-12 urtekoei eta gero bertso eskoletan nagusiagoei ere bai. Aupa gaztion Leire Petrolanda izanaz, euskarako irakaslea, hemen Amorebia Zorrontzan, Karmengo Ama ikastetxean, daroadaz urte piloa, 25 baino gehiago hemen irakaskuntzan, euskarako irakasle. Dimekoa naz eta dimen bizinez. Hasteko zer da zuretzat euskera? Euskera esango nuke gure hizkuntza dela. Nire kasuan ez da ama hizkuntza, baina bai txikitatik ikasi dudan hizkuntza. Beti transmititu didatena izan dela euskeraz esaten dakidana, gazteleraz esaten jakin behar dudala eta alderantziz, ez? Niretzat euskera nire hizkuntza, nire ama hizkuntza, eta egunerokoan erabiltzen dudan hizkuntza, naturalki ateratzen zaidala normalean, eta nortasunaren parte garrantzitsu bat. Hau da, nik mundua ikusten dut euskeratik eta euskeraz, ez dut imaginatzen pentsatzea gauzak beste hizkuntza batean, nahiz eta igual beste hizkuntza batzuk ere badakizkidan, baina nik bai pentsamendua, bai elkarrizketak, bai gauzak azaltzeko, bi apuntua eta oinarri da euskara. Ama hizkuntza, nire ama hizkuntza, euskeraz mintzatu edo berbain dugu beti. Linguistikoki da hizkuntza zahar bat, bere inguruan dagozan hizkuntzak ez dauka ahaidetasunik, hizkuntza zaharra da eta berezia. Zelan deskribatuko zenuke euskal kultura? Niretzako euskal kultura edo euskal kultura entzuten dudanean, zuzenean lotzen dut ondare kulturalarekin edo tradizioarekin, antzinako kulturarekin, dela bertsolaritza, dela kantua, dela euskal kantak, baina baita ere uste dute euskal kultura dela gaur egune garatzen ari den hori, gaurkotasun gehiago duten arlo horiek, baina euskeraz egiten direnak. Uste dut ere hori badela euskal kultura eta belaunaldi berri bat datorrela. Euskal Herrian sortzen den zerbait, baina esango nuke batez ere Euskal Herriarekin lotuta edo lotura bat izan behar duela. Hizkuntza batez ere, zaila egiten zait irudikatzea euskal kultura gaztelaniaz edo beste hizkuntza batean, baina esango nuke bai eduki behar duela lotura bat Euskal Herriarekin, hizkuntza garrantzi handia daukala, eta gero hor, kulturak dira mugitzen diren gauzak, ez? Esango nuke ere tradizioan badaudela gauza asko euskal kultura direna. Euskal kultura nik deskribatuko nuke zeo zer aberats moduen. Kultura guztiek dira aberatzak eta euskaldune bebai, ez da? Dekoz, arlo desberdinak, tradizio, ohitura eta arte adierazpen desberdinen multzoa da. Eta beste alde batetik kulturaren barruan hor dugu Gernikako arbola bebai, ez da, historikoki daukan simbolismo guzti horregaz. Zure ustez zer garrantzi du bertsolaritzak euskal kulturan gaur egun? Nire ustez bertsolaritzak duena da lotzen dituela tradizioa eta gaurkotasuna, ez? Apur bat tradizioa azkenan badelako antzinatik datorren kultur adierazpen bat, modu bat, eta uste dute uztarketa polita egiten dela. Badelako ere aldarrikapenerako modu bat, eta uste dute azken urtetako bertsolaritza txapelketetan eta hori ikusten ari dela. Claro, niretzat da eguneroko zerbait. Kritika
ideiak erretorika. Bertsolaritza. Esango nuke, gehiegi begiratu gabe eta une honetan garrantzitsua dela euskal kulturan. Ez dakit erdigunea, baina bai euskal kulturaren espresio garrantzitsuenetako bat dela. Eta agian berezienetakoa, ez? Da kantu improvisatua. Kantu improvisatua oso modu konkretuan, hau da ez dauka instrumenturik, ez dago musikarik, normala izaten da kapela, gero moldatu da, baina oinarria hori da, eta munduko beste leku batzuetan adibidez badago kantu improvisatua, baina ez agian Euskal Herrian bertsolaritzak dituen ezaugarriekin. Eta gero beste alde batetik esango nuke bertsolariek, behintzat goi mailan dauden bertsolariak badaukatela erreferentzialtasun bat euskaldunentzat, euskal herritarrentzat, eta orduan alde horretatik ere esango nuke badela euskal kulturaren adierazpide garrantzitsu bat edo indarra duen zerbait. Bertsolari batek improvisatu egiten da, neurri eta errima erabiliz gai jakin baten inguruan, eta claro, bertsolarie egon behar da sozialki jantzite, hausnarketarako bideratzen dau, kritikoak dire, gizarte mailan dagozan arazoekin eta kritikoak dire, eta bueno, ironia eta umorea bai erabiltzen da. Eta nik uste dut bertsolaritza dela garrantzitsua bai, erabiltzen dalako euskera da ardatza zelan ez, eta transmisiorako bide bat alako, eta transmisioa oso importantea da. Nola ikusten duzu euskararen bilakara etorkizunean eta zer uste duzu indartuko dela edo arriskuan dagoela? Orain dela urte batzuk egia esan nahiko itxaron pentsu nengoen euskararen etorkizunarekin, izan ere gure aurreko belaunaldiek ez dute aukerarik izan edo guk izan ditugun erraztasunak euskara ikasteko. Hori, azkenean euskararen kontrako oldarraldia eta jasotzen dituen eraso guztiak kontuan hartuta, uste dut adi eta lanean jarri behar garela hori mantentzeko eta hori sustatzeko. Euskararen bilakararekin egia esan nahiko kezkatuta nago. Eskoletan ikusten dudanagatik, esango nuke duela hamarkada batzuk egon zela goraldi bat, nik horrela bizi dut behintzat. Egon dela nola egiteko indarraldia eta bultzada bat eta kontzientzia eta gogoa eta indarra, eta esango nuke azkenaldian hori desente apaldu dela. Gain euskararen kontrako erasoak ere gehitzen ari dira, gutxienez publikoago egiten ari dira. Orduan nik etorkizuna, orain aldia ez dut ikusten oso polit, eta etorkizuna ere ikusten dut komplikatua. Ez da nik nahiko nukeena, baina ikusita gizartearen joera, jendearen jarrerak, gazteen jarrerak ere, ez dut uste gazteen gain geratu behar denik euskararekiko ardura guztia, baina... Euskarateko deko erronka oso handi bet eta da erabilera, erabiltzea. Ze askok euskara jakin arren ez dugu igual batzuetan erabiltzen, ez? Gazteengan ikusten da hori pilo bat, eta claro, gazteak egiten espadabe hor erabileran bajatu dugu, bai? Eta transmisioan, azken batean gazteak izango zarie urrungo gehi transmitiduko dut zuenak hizkuntza euskara. Eta galtzen, gitxi erabiltzen bada, kalidadea gazia ez dugu berbarik egingo ze, kantidadea gitxitu da eta kalidadea asko gitxitu da. Eta bukatzeko zer sentimentu eragiten dizu euskalduna izateak? Nire ustez bada Euskal Herriarekiko lotura zuzena, lurraldearekiko lotura, eta horrek postasuna eragiten dit, ez? Niri tokatu zait hemen jaiotzea, Euskal Herrian esan dut, eta ni pozik nago euskalduna izateaz, harro agian esan dezaket, iruditzen zait suerte bat, lur honetan jaiotzea, daukagun kultura aberatsarekin,
Sentimentu naturala, ni euskaldunenaz. Egia da Euskal Herriak herri moduen badeko bere nortasuna, bere historia, bere kultura, eta bere hizkuntza, euskera. Orduan nintzako, euskaldunen nazioa izatea naturala. Neria izango zen, ez zuen alde egingo.